Pandemiaren urtebiren ostean, 2022. Urte honetan berrirore bueltatu eginda Madalen eguna. Busturialdeko herritarentzako eta batez ere Bermeo, Elantxobe eta Mundakarrentzako egun, benetan berezia. Ohiturari jarraituz, Bermeon hasi da Madalen eguna alkate soinuarekin, ostean udalbatza eta egun berezi honetako gonbidatuak Santa Eufemia Elizara joan dira eta bertako meza santuaren ostean portuko bidea egin dute udal korporazioarekin, batera txistu doinuekin. 12 bueltan ontziatu da udal korporazioa eta Izarora bidea egin du. Izaron Bermeoko herriaren bandera eta ikurrina jarri dira eta jaso dira eta Aritz Abaroa Bermeoko alkateak Bermeoko mugak berretsi ditu Izaron. Honaino heltzen dira Bermeoko itoginak esaldi ezagunarekin. Aurtengo teia San Francisco komentuko teia berezia izan da, Bermeotarren eta Frantziskotarren harreman handiaren seinale historian zehar. Mugak berreztu ostean Elantxobera egin duntziak, bertan Elantxobeko alkateak agintemakia eman dio Bermeoko alkate Aritz Abaroari eta txistu doinuekin jaiak Elantxobeko frontoian eta plazan izan du jarraipena. Dantzen bitartez jaiak jarraitu egin du. Hemen Aritz Abaroa alkateak egindako adierazpena. Egun berezile da, Madalen egune berezile da Bermeotarrontzako, berezile da eskualde honetan, hainbat herrik ospatzen dugulako jai hau, eta batez berezile da urte bi pasa ondoren ehuneko unien berreskuratuko dugulako, bai jai egune eta ehuneko unien berreskuratuko dugulako geure tradizinue. Lehenik eta behin erantzunkizunerako dei bat egin behar dugu eta jentieri eskatu, bueno, ba, errespetu oinarritzat hartuz, jaiegun eder bat pasateko aukera ederra ukiko dugule, eguraldi jebe lagundaku ganera, beraz, bueno, ba, jaiegun eder hori errespetutik abiatute ospatuko dugu. Bueno, aurtengoa ganera esandako moduan berezile da, egun berezile da batez be urte bi hostien ehuneko unien berreskuratzen dugulako jaize eta oitzurie, eta berezile da baitxe be, botako dugun teila simbolismoz beterikoa izango dalako. Aurten beteten die 600 urte Frantziskotarrak lehenengoz Izaron bizitzen hasi zirenetik, lau Frantziskotar joan ziren 1922. Urtien, eta testu inguru hori gogoratzeko, Bermeoko Frantziskotarran konbentuko teila bat botako dugu Izaroko teilarik ez daukagulako. Frantziskotarrak Bermeon, arinautik egon ziren, euren klaustroa 1300. Urtetik dagoelako, eta daira komunidade bat, herriko bizitzan parte aktibo bat izan direna, beraz, 600. Urte urren hori ospatzeko eta Frantziskotarrak herri honetan eukidabien parte hartze aktibo hori gogoan eukiteko, euren konbentuko teila bat botako da.